Neurtitz zarrak eta neurtitz barrizak diralata, gizonak dinardue, baina jakina, gizonak eginak beti. Emakume oleskarizak izan dirala eta badirala ondino be, gizonek etedakize, laketu ba niri emakume oleskarizetaz jarduten. Olertiza, Euskadin, Euskoa bendea basen zarra da. Gure asabeak, ludila ludidanetikona, beti abestu izen dabe. Urtziri, abesti gurgarrizak. Gauilaren gabetan, hildakoai eresi abestizak. Mutilak, neskatilai, maitasun abestizak. Etxeko jaun eta etxekanderai, olentzaro da agate deunaren abestizak. Gurasuak umiai, gabon abestizak. Amatxubak, umetxuai, zehaska abestizak. Gure herrizaren ogasunik ederrenak abestizak ziran, eta sendibarru, belaunik belaun, gordetzen ziran.